Aste honetan, Atariko aldizkariko erreportaje nagusia martxoaren 8-aren harira osatu dugu. Joan den urtean estereotipoak apurtzen dituzten pertsonak bildu genituen edo pertsona horien bizipenak, eta urten datu bilketa bat egin dugu informazio zuzenagoa edo islatuz. Horretarako Tolosako hirugarren berdintasun planeko zenbait datu hartu ditugu, batetik, eta bestetik lau sindikatuak duela pare bat aste argitaratu zituen beste datu batzuk. Horrekin batera, mediku batekin ere elkartu gara, eta banku arduradun batekin ere bai, batetik pentsio planak zertan diren eta emakumeak eta gizonek berdin kontratatzen ote dituzten jakiteko eta lan arazoek osasunean nola eragin dezaketen ikusteko. Aste hontako aldizkarirako Josu Iztueta eta Pablo Dendaruz elkarrizketatu ditugu, Menditur festival hortan hurrengo astelehenean eskainiko dute beraiek prestatutako Biziminez izeneko dokumentala, eta dokumental horren inguruan galdetu diegu biei. Hain justu New Yorketik San Franciscoak bitarteko bidaia kontatzen dute film horretan, eta bizkat izan zituzten gora berak eta bidai horren inguruan aritu zitezkigun hizketan, eta horrekin batera gero dokumental hori osatzerako orduan hartu zuten lan ere aipatu ziguten, eta esan ziguten bezala hainbat tolosarrek ere hartu zuten parte ekimen horretan, eta kontu guzti horiek ekarri ditugu aste honetako astekarira.